2020ko azaroaren 20tik abenduaren 4 bitartean egingo dute bigarren euskaraldia. Hizkuntza ohiturak aldatzea helburu duen ariketa soziala. 11 egunez, 15 egun izango ditu. Iazko udazkenean egindakoan bezala, ahobizi eta belarri presrolak izango dira ardatz. Eta rol batekoak zeinbestekoak identifikatzeko txapak soinean jartzeko deia egingo dute. Berezitasun argi bat izango du bigarren euskaraldiak. Ariketa kolektiboki egiteko aukera izango da. Bi lagunen arteko elkarrizketetan ez ezik, taldeko elkarrizketetan ere hizkuntza ohiturak aldatzea izango da asmoa. Horretarako, arigune kontzeptua erabiliko dute. Euskaraz lasai aritzeko gune, espazio eta taldeak izango dira ariguneak. Euskara erabili nahi dutenek lasai aritu ahalko dute ariguneetan. Taldeko kide guztiek euskara gutxienez ulertu egiten dutelako. Entitateek izango dute ariguneak sustatzeko ardura, bertako kideen adostasunarekin. Lantegiak, dendak, klubak, elkarteak, udalak... Barne ariguneak eta kanpo ariguneak bereiziko dituzte. Entitate barruko taldeetan euskara denek ulertzen dutenean, bertako kideek modu kolektiboan parte hartu ahalko dute ariketan, ahobizi edo belarri presrolarekin. Gutxienez bi lagunez osatutako taldeak izango dira. Horiek izango dira barne ariguneak. Elkarte bateko azpitalde bat edo sail bat izan daiteke barne arigunea, bestea beste. Kanpo ariguneak berriz, herritarrei begirako jarduna duten entitateek sortu ahalko dituzte. Une oro bermatuz, haiengana jotzen duten hiztunek izango dutela euskaraz aritzeko modua. Entitate horretako kideek gutxienez ulertu egingo dietela. Adibidez, saltoki batean egon daiteke kanpo arigune bat. Horretarako, entitateak bermatu beharko luke euskara ulertu gutxienez egiten duela arigunean ari den langileak. Ariguneak sortzen dituzten entitatek izena eman beharko dute euskaraldian, hala jarduteko. Behin euskaraldia amaituta, arigunean hartutako neurriak egonkortzea izango da haien xedea. Arigunetatik kanpo egitasmoan parte hartzen dutenek norbanako moduan egingo dute, ahobizi edo belarri presrola hartuz.